Zeran divertitzen zineten zuen? Kalean, denbora guztia, ni beti mutilekin. Ni nahi nuen mutile izatea. Ni emakumearekin aspertzen nintzen. Nik ez du jolastu muñekakin da... Osea, nik uste dut bitalia handia neukan eta behar nuen mugitu. Eta horretan behar suerte handia eukin nuen, Porque beste guraso batzuk igual izan ezkero, eta ni mutilekin, joaten gine, ni jolasten nintzen, Purutzeagan, gure etxe aurrean zegoen el Palacio de Don Justo. Bai. Jarraitzen du. Eta hor, atean, hor bizi ziren bi arreba, solterak ziren, eta 2 edo 3 emakume lanean eurentzat. Eta sarreran zaukaten como una especie de mujeres leonas edo bustokoak edo ez dakit. Eta ni egiten nuen, ni irakurtzen dituen ipuinak pila bat. Da, ez dakit igual nire amari gustatuko zitzaien ipuinak edo ipuinak. Eta ni ipuinakin eta hango esto asmatzen nuen historia eta gero besteari kontatzen. Baina ni hor jolastu dut buruarekin sartzen nintzen, nola ume bat nintzen, barrura joeten nintzen, eurekin, lora batzuk hartu, eta batez ere arek sarrera, portalara, arek izkailera, eta nire ipuinak naztu egiten. Eta gero, los indios, da txorromorro, eta txapak, eta kanikat, kalean ginen denbora guztiak. Ni oso zoriantzua izan naiz, umetan. Gogoratzen dut, ume denbora, beti jolasten eta oso ondo.